Lengua vasca. Lengua vasca. Lengua vasca. Langue basc. Basque language. Baskitske sprei. Baskitxe tal. Baskitski jazik. Baskitx pro. Jelzik baskiski. Bas pro. Baski ezin. Bas ne. Baski jazik. Bas cosime. Ibaskiki glosa. Baskin kieli. Baski keli. Basikel. Urrulumini baski. Uzuelu vasco. Kobe basko. Ludimi bas. Bakeren lezou. Aluga baskia. Basuku go. Patxike yu. Baskike. Leilali bas. Euskera. Euskara. Euskerie. Euskara gure hizkuntza da. Hauek dira Bernardo Atxagak idatzitako hitzak, eta guk hitzetatik ekintzarako bidean zuentzat koloreztatuko dugu gaurko egunez. Oso joz hornituko dugu, hain zuzen ere bertan gure asmonak, gure nahiak, gure konpromisoak adieraziz. Egun berezia da gaurkoa, baina ohiko bilakatu nahiko genuke. Eskerrik asko denek eta egun ona igaro. Hau da, beraz, egunean zehar, zuen ostotxoekin koloreztatuko duzuena. Ea, ze bizitasuna ematen diogun euskararen zuhaitzari, eta ea urtean zehar, ze nolako bizitasun handiagoa erakusten duen. Aurrera badenok, orain geletara. Venga, Aimar. Hernaniko orea. Etxeko pasilloan bezala.
Baina behiratu aurrea. Izaia. Venga, Irati. Berdin egiten baizu gaizki, ez?